Yo después de salir de soy parent, a ver si se
baina aprobetxatu zen nahi etorrela beste gauza batera, eta esan zuten, zabalbide eta jende dira, informazio asko eta bai, emateko. Igual, komeni nahiko nuena, eskatzea notorrena gehiago, datuen esperientzia jasutzea. Nola dauzkazuen zentroak horrelako instalazioekin lan egiteko, noa ikusten duzuen zean. Darako, ez da egin dezaket? Ez da gutxi. Nire esku ez da hori. Baina bai, nola araudi berria, hau nire ikuspuntuan, eta nire ikuspegitik, hau etorriko da raro. IESek aprobatutuko du Araba hau txosten hau, hilabeten. Guri eman dute, 10 ekarpenak eta egiteko. Gero, une ilustrazio sortzi, o N ilustrazio sortzi, aldatuko da berriro. Zertarako, zen horatzen, barruetan, lokaletan, gas naturalak gehiago erabiltzeko, kopuru gehiago. Eta horrek zer ekarri behar duz, atzetik, araudiaren, osteko instalazioen araudiaren aldaketa. Orduan, hori horrela izan da, agian, ona, nire ustez ditzen, ona izango ditzake, eta horrela etorri nezen. Egoera azaldu, nola etorriko zen azaltzea, eta hortik aurrean, zuek ere, gureko aurre ikusten, zer behar izango dituzen eta, para pedir a nuestro mayor, plan de reserva. Bai? Askoz gehiago ez. Claro, zer egin dute hor? Ez dago informazio handirik, horregatibos, ez dute aurkezpenik zuzetu, ze atzo galduziatena atzo galduziatena. Daude, 6-7 diapositio inglesez, konparatzen dian, R50 eta R250ko rendimentu, ze kopuru, noa, eneko honi eskatzen dauena, industria segurtasun aldetik, azken dira egiten lokaletan eta gas hauek sartzea. Ari dira pentsatzen fabrikanteak nola ari dira gehiago pentsatzen nola egin ekipo seguroak antidefraganteak ez izateko. Ari dira hortik dabiltzan. Orduan, zozeak etxuk baina zain gehiago, eta zuen ekarpenak eta jasotzea. Benetan, hori jaren esan nion. Hau, oso informatik, hau zuzitzea gutxi daukak. Garean, asko zerriko da, irudezkoa da, denbora galtzea, baina informatik iruditzen batez ere, bainak bezalako grupo batetik, ikusten zuzelako ere profesionaletan formazio behar. Ez dago ikikari. Orain ari dira, osteko munduko, instalazio munduko, instalatzaileak, oitxura hartzen, 16 urte eta gero, jaioak dira. Hasi dira gehiago, R52 erabiltzen hasi zinetik. Ariele osgarriak erabiltzen hasi zinetik. Baina ez da, asko ez egon, lehenengo istrituak ere egon dira. Berri egiten dalako. Dauka, hori, mani hori. Orduan, erakutsi behar dut, soldadura prozeduratan, froga prozeduratan, lakotan, zozer, horakin gabiltza, zozer, hobetzeko alba da. Hori izan zen, gazte, formatzen, eiziatenak, jakin dezaten zein egore etorrikoa, eta demorakin, gauzei, politikizun, hobetzen. Eta orain esan, hobetzen. Ez esaten gaizki zendienik, eta gutxi egiten nahi. Batez ere hemen, eskolak aplikatatzen nahi. Nire aplikariak, nahi ditzat gehien eskatzen hauena da,
tresna zaharrak urte askotan, igual horre urtetan ibilela, teorian, arriskunik ez duten kasakin, oain, nola, berratu, lehenengo teknologia, osea, berruna eta marra, teoria ez dira teknologia berriak. Aztuta daude. Amoniako ez da teknologia berri bat. Zegoen aztuta, ez da nire gasa arriskutsuan zadago. Orduan, ni horra bakete nire kezka, orain, ikusiko dugu ikin bat, hiru erotasko ez eta gero deskargatu eta gutxi dira. Nola, arriskua, horrelako tipo bat. Eta aukerak, aurkitzen dian, bilatzen ari dian aukerak, azken finean, gasa, gehoz eta toki txikiago baten eduki, eta toki hori, edo tekziokin eta elektrobabulakin, edo ventilaziokin, beste. Hortan nahi. Hau ez zerbia, bainateko prototipo batzuk, hontan, zuzenen ventilazioa konpatea eta, baina ventilazio pasibo bat, zer egingo du. Hurrengo izango da, ventiladorekin, ateatzea izea, baina horrea ere sakin berda izea. Beste kontu, faltazia jotik, ematen. Hurrengo izango da, detekzioa, eta sarreran valvula jarri izteko. Eta horrengoa, karbono aktiboko kartutxo bat, gasa zehartzeko, sugatzeko. Baina, hortara, sistema gases directos, agua circulando por la casa, eta a los que más tiempo lleváis, esto es igual que una caldera seca, pero con refrigerante. ¿Vais? Da hori. Egitzi duzen, konparazio batzuk, nondik noa, eta esatek zuet, atzo gaueko 11etan iritsi zitzaidan, eta kasi iriki eta itxita ez besta egin. Hemen, horrengo baten, dute, konparazioa, zean, R52 eta propanoa aldera dut. Zer dago, teorian, kopuru gutxiki. Ona daukena erreferente naturala, hori nula nobetu bat izue, prestazio gila oso man. Osteko zirkuituan prestazioa gila oso man. Arriskoa, nik zerra batzutan esan den, gaseko instalazio bat, ez dauzka arazo handik. Presio jakin baten, gasa sartzen diozu, toki batetik, bestetik atatzen duzu eta argi da. Otako gasati eta zuen baino hobeto dakizte hau, egiten dugu, okurtzen zizkigu, utakeri guzti. Eta gainaz, jartzen dugu, bigarazio duken zera baten. Egoera da, kritikoa hau. Entonces, maizuet, hemen izango zen. Azken finean, hau dator, arau hori aldatzea, eta arau hori da ekipoen segurtasuna zehatzen duena. Aldatzea hau utziko dizuet, esan diate, gainaz,
hartuko denbora gehiago aztertzeko barrumanan zer gertatzen da. Baina, ze horiek, hori ikusten dute, nolabait arriskutsua den kopurua, berreunda daudetan mara erabilita, asko gutxikoa da. Nondik nahi, ez dakit, nik haituta dauket, baina hori nola Uribe Etxeberria. Ez dakit ezagutzen dut, Uribe Etxeberria filmsako burua, eta bastante, batez ere nahi dut maniak egin. Berak esan zuten, haituta garela, arean, Europako zean, Indian eta Txinan jadizkidea pentsatzen esplita jartzea R209-ekin, eta gainuntzea 5-6 kilo etxe barruan dutzen. Norbaitek, horako ekipok saltzen dituztenak, R209-ekin eta saltzen dituztenak esan dute. Finean, etxen badaukagun, daukagu genaukan propano botella bat. Propano botella bat doka 11 kilo, 11 kilo, bakar. Gasi, betuta honen. Eta bez arriskutsua, berriro. Nik, zuen ezkuntzan, taierretan eta ze jarriko nuke, hauetan izango oso kritikoa, soldadura prozedurak, eskarido prozedurak, garbitzeak, abokarra oso ondo egitea, oso ondo egitea. Hauek, faiateko, esan ziguten, dituztela arazo, ez bakarrik. Serien jartzen diren ez, prototipokin, eta servizio técnico daudela arazo hondik, hortan, abokarrados, chorradas de la soldadura. Porque la soldadura va a vibrar, seguro. Baina, hori, propano doke, densidaren, tamaiz densidaren die, eta, bueno, horti datu zegotza. Hori izan erakutsi nahi nizuna. Hori izan guztia, horti datu zegotza. Bai, dira esaten da de concienciación, o aviso previo. Zerateko. Hemen horrean, konsisto, ya no. Soldadurarena, aspalditik esaten egia nadia dena soldatu eta abokardaduraren ez egitea. Adibidez, esplitekin eta zaila ditudik, baina pensatzen hortik aniperreko diara berrikutza. Azken fina, abokardaduraren zera da errastasuna ia zentokin egiteko. Hor, nik ere dituta daukat, olako zeak, non azkeneko piezak abokarradua izan garen, edo ariduna izan garen, edo juntaduna atea zera bat, tubo bat, eta zuzen soldatu. Nik horre dauke, mantenentako dauke beste pega batzuk. Ezatzen denen, antizulatzen denen, aldatu hartzen zen bat. Zuria euskatu, zuria normalen, emazilea egia hauza, babestuta, ez dauta, eta hori, eta ez dauta hori baten jario bat apitzea, da, aireak daukaguna asko zailagoa. Orduan, nahi, ez zait iruditzen, abokarradua azkeneko konexioak, metal hori, inoiz esagutzeko. Ez dakitena da,
dena da, konexio nola ingoan. Bai? Nik hauei ulertu niena, da, beren, nolabait, merkaduko tokia ikusten zutela, ekipo kompaktu bat. Itentzula da, danatxan, ez eta bitu patio sartuko zela. Badute ekipo bat dela erabat kompaktua, bai? Zea IF20 aplikatzekoa dana, baina horretxan sartzen dagoela bakarrik. Hemen sartu nahi dute propano horrean. Orduan, ez da egitzen da, hau, konexio hori nola ingo da. Ikusi ezaket, honi, abokardaduk edo haridun konexio guztiak nolabait zateko kajoia neitea fabrikan eta bitu bateatzean, estu. Horraino, ulertzen du. Baina berriro dio. Hau, edoan goien, egon baitean, mantenimentuak hori zeuz jarri barko da. Bai? Hori egiten da dena soldatua. Eta jartzen dianak diagintza. Eta gintzarekin egiten duzu mantenimentu. Baina makina hori prekarra gota etorriko egin. Ez, guketagun bat CO2 Panasonic transdutikoa eta karratu egin dugu. R32 etorri da, baina da, aerotermin ardun hori dago konpaktua, osarteko duguna dago. Segun zen makinak. Baina arte, propanoko, daude dana pentsata, zeakin, indirektok nite, lan egiteko, batez ere klimatizatzeko. Bai, orduan, datuzte, ekipo propanozkok, ekipo atorrik zuri, kargauta, da, zea, eta bakarrik ura kontutu bai. Ura edo sekundario. Orduan, horregatik egin duen araudia nire F20 formatu hori. Zentzen, hortara. Ekipo horietan egon hori zuteko. Horregatik hori maseta txiki bat, F20 egiten dugu, bakarrik klimatizazio dako dela, eta araudian, usten hori asko zabalita. Asko zabalagoa. Zergatik, gero kontatu gineelako, dentro procesos de datos, hablako tokitan, erabiltzen duen equipos de climatización, en condiciones de climatización, pero no son de arrite, normalmente, ez da real. Bain zer pentsatzen, ekipo horiek zera mateko, partitzea ekipo. Mirat exterior, mirat interior, con detenak que tener, baina bai funtzionamentoa, bero gaioa, climatización izango da, segurazki, indirecto. Algún fabricante ya hay, hori ez paso. Informazio de datos testigo. Ahí ya la tachatzen en expansión directa con decir, R290 y cosas así. Baina arte R32 ekin ditzen dena, eta horiek, normalen, aeroterminak klimatizatzeko faste txiki etortzen dira prekargautan. Tasatzen dute, hainbeste metroko instalazioa, hainbeste zehar. Horregatik R32 sartu zanen araudiatzea horretik, eta baina sartu zan, pentsatu, sarraketak hainbeste kilo egatzen. Ikidu espeziala. Bai? Baina pentsatu behar dugu, edozen instalazioak, horrela zuko. Bai? Eta horiek, karratu bat dira, toki. Ez da. Nik, zorionez, esan barra dauke, beherrik dauketen, R32-ekin, instalazion baten, istipu bakarra, izan dala marroia. Eta nire lasaitasunerako, zene askotan esan duen, Euskadi maila, eta Gipuzkoa gehiago, Euskadi maila. Normalen, enpresa berdinak, enpresa bakutak, zaten du, gaseko habilitazioa eta klimatizatzeko habilitazioa. Eta gasen instalatzaileen filosofian ezin da onartu jario bat ere. Business fabrik, nola esateko. Aldiz, klimatizazio egiten zuten profesionaletan,
frigorífico, o sea, instalazio oso típico, ¿no? Aquí no se le ha acabado no se le ha bajado el resto del coche. Es que se está acabado el patch. Sí. Si está cerrado no puede acabarse. Tailerretako etzekiten fuga egiten. Baina zorro pasan kontukin, hasi. Jarri zaitezte, seguro txanak eman ez dela baina. Ezin duen dekatu jaio bat, Carrefour baten, makina botatzeitura. ¿Quién dice que tenemos que buscar la fuga, por fácil entrar? Viernes a las 7 de la tarde. Pon en marcha y ya veremos. Hori izan egiten zen. Hori poliki-politian aldatzen eta egia da, ze asko, Mercadonak eta ber, zeo bira pasatzen nahi dira, eta eroski ere bai, horregatik, Gordon gasak jozta gutxi gogoia, merkatuak, gero eta garesti gogitzen bai izaten digute, eta igual zuek baino bete jakin dutze, bai izaten zeaten, prezioa igala, zehatzen. Momentu batean, 2008-2014 zen, prezioan pistoniko era, eta igala estankatzen, meseta bat egizten. Baina urrengo urtean ez, urrengoan, txartabela beste murrizketa bat, kopuruan, eta horrak bide gorak ingo. Orduan, bueno. Bai? Nola dituzue? Entzen baldin badituzte, gure instalazioa prestazioa daude hortarako. Eta orduan geratzen da bakarra zer da. Aldatze instalazioa. Gokoain 204 gabe geratu dira eta 204 behar izan dio. Eta horrekin jarraituko dugu, nahiz arte, eta hori ere debekatzen duten arte. Espero guztekin. Zuek ikasleekin eragiten zuen gasak eta... Esan nahi eta gehiago zen zuek, eskolatan eta instalazio didaktikoak eta ez dira inoen sartzen, agatik esaten, no? Nik gehiago zan, gaso egiten gabitzala horren dio, bai? Igual, gaudela garaiz, hauetan, pentsatzen jarri, jendari burun sartzeko, zindala jarri bat, gauzak, olertzea ez eta horre izin bat zertzea. Bai? Bilarte hori instalazio bat ditugu. Baina domestikoan dira dituzte propan eta bat. Propano ez, iso gutano. Propano ez dago zerrezta. Bestea amoniakoa ez dago. Bat handia behar dalako eta... Bertele dago horbait dago? Eta bertzen. Bertele dago zer bat dutela. Ez da ez oso handia, Del Bosco, Don Bosco, txiki bat. Amoniko eta... Ni amoniako ena ematen dit. Badako, endorfia oso madura dana, eta jenderia hartzen. Orduan, daudela lau enpresa, ondo edo datizena, eta gero klimatizatzeko enpresa hondik, amoniako makinan mantenua, ana dute, subkontratatuta, ez dakila, hori da pena bat egiten hasi. Pedir pasar una máquina de amoníaco. A ver que también tenemos que aprender. Sí, suena. Formazione ikasle. Eta segurtasuna, Vale, Bueno, zuek kanpoak akatzeko Moskoan. Gutxienez zerbait da, ez? Ez que eskola batean hori... Nik ere kanpoan hori jarra balitz, pentsatzen. Amoniakoa domestiko sektorean sartzeko zen da, propano egiten zean. Ni nire ustez amoniakoa klimatizazio domestikoan
eta amoniakoa, eta hor oraingo araudiak zen egin ginen, ponentzia guztiak, comparación de casos y con esto está bueno. Las personas que contan esta onda. Pero el clima, o sea, eso es refrigeración, ¿verdad? El clima... Amoníaco yo creo que es solo para las grandes. Y todas las máquinas grandes son... El sistema individual, ya es climatización sartzen badezu, azkenen ingo dutela gaura hoztu. Pentsatzen daitetik ideal izango dela. Eta orduan instalazioak kanpoan egongo dien. Kompaktua eta bakarriketako lezatzeko. Amoniakoa zehazteko makina tamainan desente. Orduan, etxetara eta propanokin, 600 gramokin zehazteko, egun da lalo egin dut. Orduan, hori, etxek, bihozta eslamendu hogei izan eta demanda jasko zaila etxei, eta oso zehar gutxikin izan eta. Baina hori, guain arte bezala gaitzen da, amoniakoa, osea, bakatu. Propanok eta ez dira sartzen, ez makinak ez dira. Eta araudiak, murrizten zelako asko, ze kopurua sartzen. Una berrogeita gramo. Egia behar zen lareuna berrogeita marrera, eta? Egia behar zen lareuna berrogeita marrera, hori ja bazegoen. Oraindik. Horiek iritsiko dira. Konpaktuetan, makina gelatan bai, 5 kilo arte, propan. Makina gelatan ez da mugain. Konpaktuak bali maila, 2 kilokin, lehenengo mailako instalazioa dira, eta bestela denaren maila. Hor dago... Ubikazioa da sistemak. Etorriko dana, nire ustez, son más partidos, con gases más peligrosos, oinarte dena kapatu dira, eta amoniakoa ikuste izatuko. Eta hori kompaktua zentik izatea egin, propanoa? Egiten dira. Zentik fuera sartzen jakasa etxeetan. Azken finean nire ustez, kompaktua, gero gailuak egan egiteko, behar duzu, tamaina, eta esaneko tamaina. Guain dauken makina, igual ikusi dute, baina da ondixa magar. Hori da kompaktua, bakar egiten darako, berez, kumentzizkoa. Azken egiten ez etxean sartu? Bai, eta, bueno, merkatuan ere egon da, eta... Bai, ez luego, guri, nire kontrabiatena, da, bi multo dira. Fabricantes europeos y fabricantes americanos y asiáticos. Los americanos y asiáticos, gases artificiales o sintéticos. Precio altísimo, eta baina ikusten noa nintze dituzten. Baina kontatu dire, errogeita mabia ere, azkenen muga jarriko zaiola, eta gara, un refrigerante de transición, bueno, tiene que saber que no ha habido un refrigerante de transición en esta vida, digako, zehatzea, baina, hori, beste 5-6 urte, eta ja, esto como lo podemos anunciar de educación. Para la gente que está en la AFP y tal, yo lo tengo más o menos fácil. O sea, no estás, te pones, ponte en el chiquitito. Esa no. Esa no. Daudena aurrera emateko ekipamekoa behar dira. Bukakia dago. Udapaguna korrelatik esaten dituzeno erreferenteak dira. Hori da dapaguna. Ezin dut ikargatu errenda marekin, aldatu behar dut ekipo osoa. Es bastante. No, a ver, no. El sistema pasta lo tenemos todos en... Nos paga el mismo señor, o sea que...
da, uste dute, ja ondo egiten ditzatena, horrela, begira jarri, eta alba da, aktibatzea Fiskanak aldatzen, hori esaten dut. Tokatenean proiektu bat, zerbait, esatzera biekin aurrera goaz. Jari hori garrantzi gero. Gehien bat hori ez, jarri hori, NST-ekiko akrizizan pertsonazkoak oso importantea da, en todo caso, kontzientziatu ikaslei, hori egiteko oso importantea da. Escareos y utiliza los tubos. Todas estas actividades ya guardados, básicamente. Sí, todo eso. ¿Vale? Para mandar esto, para llevar a bada, bueno, no pasa nada. 4 o 5. No quiero gastar. O sea, todo lo que está tan importante, está tan oye, un speed recargado, R32, agujero de egita egon, bakao, tomak eta elektrikoak eta reflejantena tokiro egin daren, quitan el contacto y aberi txikie, baina nola bai, argiak ez du ditu man. Gara bine erreguita mabita. Mila eta... Osea, oain gara horrekin, mantan saltoa, ezkezinean, eta abileak, nola bai, errestu bere sartzea merkatuan, eta aurrekoak zenbat ofrezteko, gertatuko dena izango da, antzeko gauza bat, espero dugu, ni espero dugu ja merkatuak ikasita egotea nola bai izateko, baina, pokar esku dira duzu. Hori da duzu. Aire txapa, encima, pana. Hori, eta. Nire esan dira. Joan hori hau, aldatu gehiago instalatzeekin, praktikatan da. Hori, nola, jende, esak egia moldatzen bere prozedura, bere ohitura. Zuen ikastetxe esateko, nik irakasaren zenen, praktikatan gertutako zehaztik, feedbacka jasotzen nik. Esatzen dute baino, hau ez daiten, nire baina antxoa. Orduan, horako, nire gustatuko ditzareke zer situatu jasotzea, batez ere, gero ezan, jokatuko zaitidalako instalatzen horrean hitz egitea. Orduan, batzarre lagunka, batzarre lagunka, hasi errara. Zain dari da jarri? Kosta ez zaila ez, pixkan aldatzean, dute jarraitu berarekin, baina dago guztokerarik. Garbi dagoena da, egia soldado hona dana, horrek soldatzen dulako, begi txikin, ondo egiten ditulako, ez da erabiltzea propagona, propagona ez dut erabiltzea, garbi dago. Azeo bizintzete ere hiru lau enpresa, besteak ere, amoniako gutxi dut. Hemen behitzat, CO2, ikusten erabiltzen dira bakarrik iparrotzen. Uste, Gipuzkoan? Bai, ni entzuta iparrotzen, eta gero frigolan eta sartu dian ala ez dakit. Uste besteren bat, badaura. Lehenengoan CO2 kointzena, iparrotzen. Horiko, baina ematen dugu iparrotzen. Eta CO2 ere, gasolitiko jartzen badizu instalazio handia jarri bat ez, eta instalazio handia jartzen dira supermerkatutan. Orduan, instalazio txikia ez da iristen horrein, orduan, enpresa potente hauek dira, eskati ditzena. Kezkatu baino gehiago, izan hori, instalazio txikia. Lehenoko, duen erosiko ditun, ekipo guztik erre otamorikoa izango dira. Akabo, ea kontzientzia eta duen horrek. Bai?
gara kopuruketa kasatzen, osea kalkulatzen, zaitasun handi da ditzen. Egia da, hori ez da oso evidentea, ez da oso errexen kalkulak egiteko. Baina hori baino gehiago estatzen dagoena da, ea izkarratzaileek dauden, ari diran konfiziatzen hori berreiten da, hor jartzen duten, tasa berreiten da. Batez ere dira, esan dute, errenatakio, mundu izkarratzaileek ia gehiena, kasu izkarratzaileak dira, eta batez ere izkarratzaile txiki, eta hor, errexago da konfizia dira. Egin zuen tasa dira kursoetatik, dutze duna, 6 orduko kurso komplementarioa egiten, da hortik pasa dira karneta aldaten guztiak. Entzun dute, behintzat. Kurso egiten joan dira, 6 orduko batare. Ondo. Baina askoko oraindik ez dute erabiltzen. Etorri zirenak ez dute orain daudela beste gaztekin, propana oso gutxi. Zeobia, batzuk zeobia erabiltzen zutena, baina bestea propana oso gutxi. Jarraitzen dute beste bioiekin, 949, beste biek aprobetxatzen. Oraindik ez dute salta egiten zena kursora, Erregoitamabi da, nire ustez, baina beharko dukena klimatizazio egitekotan izpiltia. Horrela, ekipo berriak horrela da. Itxubitxi dagoen, erregoitamabekin. Esaten duna, asiatikoak horrekin nahi dira. Ia gira da, ekipo berriak, erregoitamabekin. Daiki guztitzara, eta beste bat, asiatikoa, aizie daia, erre-berrona-80ekin, egiten gauza. Baina zegokiak egitea sintetiko. Baina zentzuko eta albide erabiltzen. Hori egia da. Eta isobutanoaren munduan, batzuk baitikan beldurrakin sartzeko. Eta iadia distribuidoriak, komertzialeko makinetan, baitikan pauso hori egiteko batzuk baitikan bestatzen. Bere besteak. Zortzi gai da horretan oso sartuta, eta beraiek adibidez reparazioak egin dituzte tokitan egiten. Hartzen dute eta erabaten dute, eta hori nahiko nirak gira da. Atzo egon nintzen, ikasle batekin, eta dauzkate beraiek hori gai da. Garagarra ozteko makinak, beraiek borrotatzen jaten dira, mantenua ezteko, eta erra eraman, eta horiek bai da ekite, horiek denbora da. Mota horiek lan egiten. Baina antzeko fabrik, beste enpresa bat du, mailika isobutanoa eta behiatzezio lako. Mailika dira sartu. Ekin ez lan ebenen kasa. Ja. Nahi bere. Oraindik ez dago bete-betean, orduan, zeo zera ikatzen duzu, zeo zera egiten duzu, eta zari transizio horretan, duzuna. Eta bai, eta egiten da, eta gero badago beste bide bat, plataforma Europar bat, Real Alternatives, gure ezagutzen zu, eta, hortan ere sartuta daude, eta gauzak egin dira. Pauso handi egitea, instalazio piloa euskazu lehenko oztarriekin eta aldaketa handi hori pixkanaka Agian argia
azkarri gupatzen lan egiten. Bueno, hori aspalditik dator, isogutanoena, beste pausua izango da, beste ekikotan. Iruditzaren momentuetan, jakinean jendea jartzea zer bat horren, eta epeak izango dira, hori, iso horregiete hori, onartuta dengoa, hori zehatuko da, bihurtuko da EN, eta handi gutxia, EN irunda sortzi, aldatuko. Eta horren atzetik, hongo da gure araudia, hartzeko araudia. Horren atzen bat, 19-25 araudia. Beste gauza bat, amoniakoa hidrogenua lortzeko? Zer mobitzen da bila hori? Gertatzen dena amoniakoa mundutik, gehiago jende asko da asko hitz egiten hablando frontima. Eta daukagun susmoa da, jende asko